Lehenengo partien gauza potenteak komentatu dira, eta hirugarren partien bebai eukiko ditugu evidentziak ikastetxetako praktikak. Beraz, gure partian gutxi hitz egingo dugu. Baina, bai ekarri izan nahi dugu atzoko diapositiba bat. Atzo, diapositiba hori batzuk ezineten egon, baina erabili gendun, hain zuzen ere esateko, hobetzeko aldiak zeintzuk izango diren, ez? Ba, hobetzeko aldia izango da berdintasuna eta eskola, eskidetzazko eskola lortzea, eta horregatik ekarri izan nahi dugu hori. Atzo esan genduen bezala, ba, badaukagu erreferentzitzat, ba, kultura, politika eta praktikak, eta egia da gaurko gaiare, eta nik uste dut lehenago Mirianek ondo azaldu dau, kultura asuntue da, hezkuntza asuntue da, eta hor ba, indarra eta alegina sartu beharko dugu. Beraz, hori da gure lehenengo diapositiba. Aurkibidea, ba, betiko moduen, eta atzo esan nuen bezala, plana erresa da justifikazioa nahi dugun eskola berdintasunaren eta tratu onaren bidean, kodeak eta sistema, eranskinak eta bibliografia, horrez daukat zerresanik. Baina bai justifikazioan, horbe bai justifikazioa ba, PowerPointa egiterakoan, ba, andra batzuk ekarri ditugu, ez? Lehenengo justifikazioa ez da formala, baina da, ba, justifikazioa zein da? Emakumen duintasuna. Eta hainbat emakume ziurazki hezkuntza gutxiago edo edukazio gutxiagorekin eta erreferentzia gutxiagorekin aurrera egin dute eta ahal duten duintasunez ba, garatu dute bere bizitza, ez? Ba, haiek dira gure justifikazioa, zarantzari gabe. Gero bi justifikazio daude noski baietz, aztertu dugu lehenengo planaren ondorioak eta gero bestetik ere ba, egungo diagnostikoaren datuak eta ba, aztertu ditugu bebai usteko. Baina holanta guztiz, ba, bueno, hor ze ikusi dugu, ba, hor daukagu, iceberg moduko irudi bat bebai, ba, lehenengo planarekin hasi ginen, bueno, urte asko egon gara eskidetza lantzen, hori ezin dugu ahaztu, baina ondino badaukagu izeberraren parte bat kanpoan, eta badaukagu askoz gehiago hor sartuta. Beraz, guretzat bebai esan zan irudi esanguratzua hor izeber hori jartzea. Bakizu lehenengo planean, euki genituen hiru helburu eta horren artean egiturak eta pertsonak, eskola miztutik ezkidetzara pasateko, prebentzio eta detekzio goiztierra genero, bai. Bakizue hori datuak aztertuta zein da, ba, txarrau geratzen dana, bain zuzen ere bigarrena eskola miztotik eskidetza eskolara pasateko, eta nik uste dut gaur goizean ba, arrazoi batzuk bueno, begi biztan geratu dira, ez? Bestetik, egun egoera diagnostikoa hor bai, bueno, emakume eta gizonen berdintasuna gaur goizean ere hitz egin dugu, baina egia da nesken arrakasta eskuntza ibilbideetan eta aurrera doala, emaitza onak dituztela eta, baina argi eta garbi agertzen dira. Evidentzia batzuk, non ikusten da, proiektu pertsonala, emakumen proiektu pertsonala, mediatizatuta dagoen ondino ba, hainbat estereotipokin. Beraz, ondino jarraitu behar dugu lan egiten, ez? Emakumen aurkako indarkeria, horretaz, bueno, argi eta garbi agertzen da, ondino indarkeria hori suertatzen da, zeren eta ba, hor dezoreka itzela dago generoarekin, eta suposatzen da, batzuk suposatzen dute, ba, gizon batzuk suposatzen dute, emakumeak baino, ba, hobeak direla edo podere gehiago dituztela, edo ezakit, baina hor emakumen aurkako indarkeria suertatzen da. Arriskuan dauden kolektibotan, ba, hor ba, noski agertzen dira eta preokupazio itzela daukagu, ez? Indarkeria hori jaso duten biktimen seme alabak, eta gainera seme alaba horiek ondo dakizuen ez, haiek bebai indarkeria hori jaso dute, baina erreproduzitzen dute ereduak. Orduan hor badaukagu ba, kolektibo ba, benetan oso ba, preokupantia, ez? Eta, bueno, emakumen aurkako indarkerien modu berriak bebai, gaur goizean ziberbullying dela eta astala eta teknologia berriekin, eta badaukagu aukera gehiago indarkeria garatzeko, beraz hor badaukagu beste plano bat lantzeko. Gure buruari galdetzen diogu, bueno, zer egin dezakegu bigarren plan bat egiteko, bargita garbi izan dugu,
Joango gara bilatzera non dagoen erantzunik onena, non dauzkagun material batzuk ikastetxei laguntzeko, zeren eta gure gestiotik behintzat kudeatzen dugunean beti pentsaten dugu materialak ematea ikastetxei ona dala, horrela egin dugu PEGen, horrela egin dugu Bezikazin, horrela, eta pentsatu dugu ba, gaur aurkeztutako sortzi zutabeietan ba, benetan aukera izango ditugula evidentzia hori gehiago eta argiago ikusteko. Ez daukagu denbora askorik eta ontxe, Luziak azalduko da apur bat nola topatuko duzue planaren egitura gainetik zen eta gero ba, ikastetzen esperientziak izango ditugu guretzat. Eskerrik asko. Bueno, egun non guztioi. Ni hasi baino lehen kokatu nahiko nuke gaurko saioa atzoko saioaren barruan, ez? Atzo komentatzen genuen balio esparru komun baten inguruan ari ginela, ari ginela eta hain zuzen ere inklusio plana esparru planaren marko horretan. Esparru horren printzipioetan eta balioetan oinarrituta esaten genuen nahita ez gainerako planak, ekimenak eta bar txertatuta egon behar zirela. Komentatu genuen gainera plan horiek guztiek ikuspegi integratzailea izan behar zutela eta koherentea eta beti marko horren baitan sartuta, ez? Gogoratzen badozue, eskaini genuen diapositibetatuko bat izan zen zirkunferentziaz beteriko bat, non, ez, EGBA ikasi dugunok ben diagramen kontua eta intersekzioak, argi eta garbi agertzen ziren hori beti adierazi nahiean euren arteko harremana, euren arteko lotura, euren arteko uztarketa. Ez dago inklusiorako esparru bat, ez dago hezkidetzarako esparru bat, ez dago ikasle etorkinei arreta emateko esparru bat. Esparru bakarra daukagu, eskola daukagu esparru bakarra, eta ikuspegi holistikoarekin arreta eman behar diegu ikaslei, saia da, oso saia da. Eta hori denon artean egin beharra daukagu, ezinbesteko lana dugu. Ez hemen gaudenok, ez zuek guztion aleginarekin, guztion esperientziarekin, saiatu behar gara ikuspegi integral hori eskolara eramaten. Esperientzia daukagu urtetakoa, plan bat, arduradun bat, arduraduna desagertzen da, plana jausi egiten da. Planek busti egin behar dute eskola, goitik bera, ezkerretik eskumara, hori ezinbestekoa da. Beraz, hori da gure zelai jokoa, eta zelai joko horretan, ez, denok, jokalari guztiok gaude, bakoitza dagokigun zera, paperarekin, momentu batean izan daiteke bat, beste momentu batean beste bat, partida jokatu behar dugu. Bueno, gauzak horrela, edo hori esan da, niri bai gustatuko litzaidake hasi baino lehen, ez, planaren egitura horren inguruan komentatzen, gauza batzuk adieraztea. Eskidetza eskola eta lan hori, fondozko lana da, eta beraz, zailburu ordeak aipatu duen moduan, lehenengo planean zeuden helburuak jaso egin ditugu. Ez ditugu helburu berriak asmatu. Hemen ez dugu gurpila asmatu behar. Hemen ekin egin behar diogu eta jotake ez helburu berdinan inguruan aritu beti ere saiatzen ahalik eta hoberen jarduerak ahalik eta hoberen diseinatzen materialak, baliabideak, laguntzak ematen ikastetxeei komentatu dugun bezala. Gauzak eginda eta ahalik eta praktikoenak eskaini behar dizkizuegulako. Ez? Gero zuek horrekin, zuen testu ingurura eta zuen errealitatera hori guztia egokitzeko. Eta hori izan da ere plan honen ezaugarrietariko bat, ez? Gelara joatea eta laguntza materialak eskaintzea. Bestetik ere, eta Izaskun Landaidak aipatu du, ezinbestekoa ikusten dugu, Hezkuntza Departamentua eta Emakundearen arteko elkarlana. Helburu bera daukagu. Eta beraz, gehitu egiten baldin badugu,
hobeto egingo ditugu gauzak. Eta plan hau horren isla bat da. Beraiekin lan egin dugu diseinuan eta beraiekin jarraituko dugu lan egiten ondorengoetan. Eta azkenik ere, eta planaren tituluari erreparatuta, ez, tratu onaren bidean, eta berriro bueltatuta interkonexio horretara, zerrezanik ez, bizikasi ekimena, eskidetza, plana, txampon, bereko aldebiak dira. Bata eta bestea uztartuta daude, guretzako hori erronka bat da. Eta materialak diseinatzeko orduan, guretzako ere hori erronka bat izango da, baina saiatu behar gara. Aipatzen dugun koherentzia hori, ez, praktikara eramaten. Bueno, berdintasunean eta berdintasunerako, hori da nahi dugun eskola. Bigarren planaren bigarren zati horretan agertzen dira hezkidetzako eskolaren bidean aurrera egiteko oinarrizko elementuak, horien inguruan orain zertzelada batzuk emango ditut. Hezkidetzaren zutabeak horiek izan dira gaur goizean Marian Morenok ondo baino beto azaldu dituenak, eta helburuak eta lan plangintza. Gero, nola ez, ebaluaziorako eta kudeatzeko sistema, eranskinak eta barrekoak, baina gaur ez digu denborarik ematen hori guztia azaltzeko, eskuragai izango duzue plana, bihar bertan, suposatzen dut, departamentuko web horrian. Bueno, azteko, Mare Jose Urruzolari egin diogu erreferentzia gaur goizean, Marianek egin dio, eta hemen berriro bere zita bat, ez? Neska mutilak genero femenino edo maskulino alde batera utzita ezten dituena da hezkidetza eskola, ez? Beren banakakotasunaren garapena bultzatuta. Baina gizarte sexista batetik, sexu batekoa edo bestekoa izateagatik betetzeko eskatzen zaizkien rolak kontuan izan gabe, aparte. Bueno, hezkidetza eskolaren helburu nagusi hauek saltatuko ditut ez enroiatzeko, eta joango na zuzenean oinarrizko elementuetara, oinarrizko elementu hoietatik nolabait zutabeak atera dira. Eta oinarrizko elementuak eta zutabeak hartuta helburuak ere diseinatu dira. Oinarrizko elementu hoien artean, nola ez, berdintasuna eta hezkidetza egiturak sortzea. Bidean gaude eta ehuneko handi batean ikastetxetan lortuta dago hezkidetza egitura hoiek sortuta egotea, bai, eskola kontseiluetan edo ordezkaritza organo gorenetan edo baita ere klaustroetan. Baina egon ez da nahikoa. Egon horri ere zentzua eman behar zaio, baina hori bai, beti bermatu behar dugu egitura hoiek ikastetxetan daudela, ikastetxetan eta nola ez, administrazioan ere. Hezkidetzan prestatutako irakasleak, atzo ere prestakuntzaz aritu ginen eta inklusio esparru planaren baitan ere prestakuntza ezinbestekoa da. Nola ez den izango, ez? Irakasleak motorra badira, eragile aktiboak baldin badira hezkuntza prozesuan, prestakuntza, kalitatezko prestakuntza hori ezinbestekoa da. Irakasleak, zuzendaritza taldeak, hasierako prestakuntza, atzo itzen genuen horretaz, etengabeko prestakuntza, berdinen arteko prestakuntza eta ikastetxean ere garatzen dena, ez? Familiek eskolan esku hartzea, atzo ere atera zen hau. Familiek parte hartzea ezinbestekoa dugu ikastetxetan. Lehen Marianek esaten zuen, ez? Nahikoa daukate familiek ja seme alabak hemen utxita, bueno, nik pizka bat gehiago ere eskatuko nieke ahal izan ezkero. Familien egoera guztiak ez dira berdinak, eta egia da batzuk agian apurtxu bagehiago eman dezaketela eskolan, ez? Baina eskolan emoteko ere jakin egin behar dugu zelan parte hartu. Zan nahi dut, parte hartu, bai, zertan, nola, zertarako, zer behar duzu. Hori importantea da ikastetxe guztietan definitzea. Ez du balio esatea hemen gizartean bezala, ez, jendeak ez du parte hartzen. Ez, parte hartze bideak, kanalak, komunikazio, bide horiek ezarri jorratu egin behar dira. Hezkidetza plana, bai, ikastetxe bakoitzean egon beharreko hezkidetza plana, bai, deialdi baten zerapean, ez?
edo bai euren kabuz hezkidetza plana diseinatu nahi dutelako, egoeraren diagnostikoan oinarrituta, nola ez, helburuak eta jarduerak garatzea. Hemen 8 zutabe ikusi ditugu eta ikastetxe bakoitzak aztertu beharko du zutabe bakoitzean zen nolako garapen maila duen. Agian haietariko batean goi maila batean egon daiteke lana jorratu duelako, espazioak da, baina beste batean agian ikutu gabe geratzen dira edo geratu dira hainbat aspektu. Diagnostiko edo hausnarketa horretatik plana sortu behar da. Eta urteko planetan hezkidetza isla izan behar du. Helbururen bat apala edo baina ahaztu gabe presentzia izan behar duela gure ikastetzeko planetan. Hezkidetza materialak aipatu dizuegu, aipatu du Marianek, eta hor badago lan egiteko eremu bat. Zutabetan aipatu da ere, material hauen azterketa ezinbestekoa dela, ez? Eta gero, esan bezala, zutabe horietatik, helburuetara goaz. Helburuetara erreparatzen badiezue, komentatu dugun moduan, ikusiko duzue aurreko planarekin alderatuta ez direla hain desberdinak. Gero, desberdintasunak bai ezarri dira edo implementatu dira diseinatutako jardueretan. Hor, argi eta garbi ikusiko duzue zeintzu diren nondik norakoak. Baina helburu estrategikoak dira eta horietan jarraitu behar dugu insistitzen. Lehenengoa, nola ez, ez? Hezkuntza saila, hezkuntza sistema prestakuntzaz, aipatu dugu, egiturez eta personaz hornitzea. Hezkidetzako eskola eredua era koordinatuan eta integralean bultzatzeko. Haur, lehen eta bigarren hezkuntzako etapetan. Hori oso importantea iruditzen zitzaigun. Eskolara iristea. Horretarako, helburu zuzenak, prestakuntza ibilbideak, hezkidetzarako, hezkidetza ezartzeko eta koordinatzeko egiturak. Azkar joango naiz, ez? Bigarren helburua, ikastetxetara goaz, ikastetxeek beren kultura, politiketan eta jardunbideetan genero ikuspegia txertatzea. Eta horretarako, lehen aipatutakoak, ez? Hezkidetza proiektuak, koordinazioa, lankidetza, genero ikuspegia dokumentu guztietan, hezkidetzaren betaurrekoak ipini eta ikastetzeko dokumentu estrategikoetan ikusi zelan hezkidetza ia presente dagoen, ez dagoen, eta gauza bera kurrikulunarekin. Eta hirugarren helburua erreferentzia egiten dio, indarkeria matxista prebenitzeko, garaiz detektatzeko eta erantzun eraginkorra emateko mekanismoak abian jartzea. Bueno, hauek dira, oso modu arinean esandako edo aipatutako helburuak, esan bezala plana eskuragai izango duzue, zehaztasun guztiekin, eta atzo bezala, nik bueno, ez dut nahi hemendik alde egin gabe, eskerrak eman barik, plana ahalbidetu duten eragile guztiei, plan honetan edo plan hau egiteko, oinarrizko talde bat izan genuen, talde horri eskerrak eman behar dizkiegu, edo talde horri eskerrak eman behar dizkiegu, eta gero bigarren talde bat, bi taldetan lan egin dugu, eta talde bietan egindako lana uztartu egin dugu, eta uste dut ateratako plana aberatzagoa izan dela. Departamentukoak ez direnak, atzoko modura, eta orain, atzo bezala, geratzen zaigu, zatirik zaiena, ez? Planari ekitea, plana garatzea. Hezkidetzaren bidean, bat egin dezagun. Behar zaituztegu, gero arte. Bueno, ba, eskerrik asko.